Bai, eta 28 urte dira, Euskaldunik ez daukagula emakumezkoen artean, Ainhoa Ibarra egon zanetik, eta bazen garaia ere Euskal partaidetzan ere horrelako, eta gainera gaztea, 23 urterekin oraindik ere, eta bueno, etorkizun oparoa, eta berak esan du lehenengo gehien artean geratu nahi duela, eta kasu egingo diogu, eta hortik gorago albada, hobe. Joko Olimpikoetan eta neguko hauetan ere gertatuko da, lehenengo partaidetzan nerbioak kudeatzea eta ez da erreza izango, ze teknikoki, fisikoki, mentalki oso ondo prestatuta daude guztiak, baina nerbioi kudeatzea izan da, baina horretan ere esperientzia hartuta datozen Joko Olimpikotarako ere ziurrenik ere izango dugula kirolari bikaina.